Basoan hantxe bizi dira, solas eta jirabiran. Gure janari pontxo kigarria jaten eta etengabe abesten. Gorroto ditut pottokiak! Harrapatuko zaituztet, bai horixe! Egiten dudan azken gauza baldin bada ere! Inork ez du aurkituko gure herrixka eta lasai bizi gara. Gure janari pottokigarria jaten, gu gau ta egun abesten. Pottokiak. Pottoki gogaikarri horiek aurkitu behar ditiat, Azrael. Pottoki madarikatuak aurkitu eta basoan dituzten ezkutaleku zikin nazkagarriak behin betiko suntsitu. Nire adimen zorrotzaren asmakizuna ondo badabil, behar bezala Azrael, ez diat inolako arazorik izango pottoki zikin horiek aurkitzeko. Prest zagok! Orain zehatz mehatz jakingo dut non dauden pottokiak. Erakutsi dazu kristalezko bola magikoa, non aurkituko ditudan zoritxarreko pottokiak. Zer da hau? Ez, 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 ni pottokiez ari naiz! Hara, pottokien herrixka. Baina non daude pottokiak? Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak ameslari, zorionak zuri. Aupa, zorionak! Gorroto ditut zorionak. Oraindik ez, Ripontzi. Zerbait eskatu eta kandelak itzali. Ameslari. Nire eskaria, pottokiek ezagutzen ez duten mundu berri batera hegan egitea. Aupa! Iritsi naiz mundu berri eta harrigarri batera! Ai, edozer gauza pottokituko nuke espazioko bidaiari ausarta izateko. Ai, badakit! Haize bolada pottokigarri bat behar du. Ai! Lortu dut! Hegan ari naiz! Hegan ari naiz! Ah, ez naiz hegan ari. Hegaldi motza izan da, baina lurreratze pottokigarria. Bai, segi niri adarra jotzen, egunen batean izarretara iritsiko naiz. Erratze hegalaria egiteko. Jarri erratza ekialdera begira. Ondoren argi eta garbi esan, hala bedi, hala bazan, hala bedi, kala bazan. Ei! Harrapatu erratza! Ai! Gorroto ditut erratzak! Hei, zer gertatzen da? Geldituko al zara! Akabo! Hey! Hegan nabil, hegan! Hegan nabil, hegan! Oh, ez nabil hegan, ez nabil. Oh! Beste hegaldi pottokigarri bat, ameslari. Eta beste lurreratze pottokigarri bat! Ikusiko duzue, lasai, izarretara pottokituko naiz laster! Hala ote. Hego pare bat egingo dut? Ez, ez, horrek ere ez du balioko. No, kontxo, kontxo, martxa honetan, Ez naiz sekula izarretara iritsiko. Dam, di, dam, di, dam, di, dam, dam. Ameslari, oh ez! Pottokitik jota al zaude, ameslari? Azrael katu gaizto maltzur horrek bazkaltzeko jan zaitu ia. Azrael? Non? Non? Aizu, gaizki al zaude, gaixo zaudela iruditzen zait. Izarretara joateko egin nuen eskaria ez da sekula beteko. Ez naiz sekula pottokituko. Sekula, sekula, sekula ez. Kontxo, lagundu nahi nizuke ameslari. Zer da hau? Badakit pottokina! Ontzi bat eraikiko dut izarretara joateko hegan egiten duen ontzia! Gero eta hurbilago gaude, Azrael, sumatzen diat. Pottokiak nireak izango dituk. Oh, Azrael, nire kristalezko bola! Ah, nire kristalezko bola oso osorik dago. Jo, musikari, barkatu. Au, entzun, entzun. Barkatu. Pottoki iragarki bada, izarretako pottokia bere ontzi hegalaria aurkezteko prest dago. Pottoki guztiok gonbidatuta zaudete bere pottoki mugako eskaria nola betetzen duen ikustera. Barkatu. Tira, ze iruditzen zaizu pottoki aita? Hara, oso ontzi hegalari pottokigarria da izarretako pottokia, baina nola dabil? Pedalen indarrari esker. Pedalek helizeari eragin, helizeak ontzia aireratu eta ontziak ni izarretara eramango nau. Baita zera ere, ez dela ibiliko iragartzen dut. Sekula, sekula ez. Ah, isil zaitez, sasi jakintxo halakoa. Suerte on izarretako pottokia, ondo ibili! Agur! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Kaixo, hauxe haize goxoa! Bai, benetan goxoa. Zaude pixka bat, gorroto dut haize goxoa. Bizkorrago, bizkorrago, bizkorrago! Ikusten asmatu dut, asmatu dut! Asmatu dut, asmatu dut. Oh, gaixoa, bere bihotz txikia saminez beteta dago. Izarretako pottokia potx eginda dago eta ez da zoriontsu izango izarretara iristen den arte. Baina tira, hori ezinezkoa da. Pottoki mugan eskatu zuen. Bai, eta pottoki mugako eskari guztiak egia bihurtzen dira, ezta? Bai, hala izan da pottokien artean ni gogoratzen naizenetik. 143 urte hain zuzen ere, ezta, pottoki aita? Pottoki aita, zerbait egin behar dugu bere eskaria bete dadin. Bai, pottokina, eta zeo zer bururatu zaidala uste dut. Oraingoan ibiliko dela uste al duzu pottoki aita? Jaiok den-dena aztertu eta oker zegoen guztia konpondu du. Izarretara pottoki naiteke orain? Bai, baina lehenbizi nik emango dizudan marrubi edabe berezi hau hartu beharko duzu bidaian indarrik ez galtzeko. Helizea badabil bizkor, egin ke hodeiak eta hasi ontziak kulunkatzen. Esaidazu motz, non zeunden garunak banatu zituztenean? Non nengoen? Kontxo, ez dakit, behar bada zurekin nengoen, jakintxo. Gorroto dut kea! Ontzia mugitzen ari da! Pottokitu naiz! Izarretarako bidean naiz! Ah, ze gertatzen da? Erdi lotan nago. Garaiera izango da. Ah, ez nuke lo egin behar. Gelditu egin da, lo dago. Marrubi edabeak bere lana egin du. Bizkor, atera ameslari espazio-ontzia desmontatu behar dugu. Ontzia desmontatu dugu, pottoki aita. Zer egingo dugu zatiekin? Bihar leku sekretu batera eramango ditugu, nik bakarrik ezagutzen dudan lekura. Ah, pottokitasunaren pottokia, maite ditut leku sekretuak. Lau ale esne belar erantzi, mandragora sustraiaren zuku egosia proba dezagun. Oh, ondo atera da. <laughs> Pottokiek ikusiko banindute orain. Hara non dauden berriz ere, Azrael, ez al dira xamurrak? Bai! Goazen, oraingoan ez ditiagu galduko! Asko zurrunago al dago, pottoki aita? Gero eta hurbilago. Ai, ene, oso urruti al dago pottoki aita. Gero eta hurbilago. Ez da barregarria, oso urruti al dago, pottoki aita? Gero eta hurbilago. Oso urruti al dago pottoki aita? Bai, isildu behingoz. Hango ura sumendia da, pottoki aita. Eta zuk beti esaten duzu sumendiek sua eta kea eta gauza ikaragarriak pottokitzen dituztela. Hala da, bai, baina sumendi hura ez dago piztuta. Ah, jakina, banengoen ba. Tira, pottoki dezagun gure bidea, lan handia egin behar dugu. Lana, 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 gorroto dut lana! Pottoki zikin nazkagarri horiek hemendik zeharkatu diteke ibaia Azrael. Begira oinatz zikinei. Goazen, laster harrapatuko ditiagu! <laughs> Mugi, Azrael! Ah, katu zikin nazkagarria, nola ausartzen haiz! Egun hauetako batean, Azrael, nik zorro bat egingo diat hire larruarekin! Ez, ez! Zergatik ibili behar dugu jotake lanean ameslari lotan dagoen bitartean? Hauxe besterik ez genuen behar. Entzun, Marmarti, ba al dakizu zer den berdea, gorria eta horia, begi handi eta hortz luzeekin? Ez, zer? Nik ere ez, baina txano gainean duzu. Ai, gorroto ditut zomorroak! Ai, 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 ai. Erakutsi dazu kristalezko bola magikoa, non dauden munduko izakirik nazkagarrienak. Hara, sumendi zaharraren barruan daude. Ez dago hemendik oso urrun, eta leku ezin hobea da izaki txiki nazkagarri horiek behin betiko harrapatzeko. <laughs> Esnatzen denean beste planeta batean dagoela pentsatuko du. Eta guk prest egon behar dugu, beraz, horretarako pottokitu dut edabe magiko hau gu denok mottoki bihurtzeko. Mottoki? Zer da hori, pottoki aita? Orain erakutsiko dizut. Hau da mottokia. Ni mottoki aitona naiz. Non nago? Oh, beste planeta batean nago. Pottokigarria da! Hara non datorren, motz. <laughs> Bai, begira iozu, beste planeta batean dagoela uste du. <laughs> Bai, kontxo, bai txoroa, non demontre ote zegoen babarrunak baratu zirenean. <laughs> Babarrunak ez, motz, garunak. Bai, horixe esan nahi nuen, babarrun garunak, bai. Bizi ote da inor hemen? Hara, hementxe dut erantzuna. Ia! Oh! Ni laguna, ontzi handian etorri. Brum, brum. Zatoz mottoki aitona ezagutzera, mottokion erregea. Aizu, askatuko al dizkidazu galtzak lehendabizi eskertuko nizuke, bai. Nondik zatoz? Lulur izeneko planeta batetik mottoki aitona. Zu laguna ala etsaia? Oh, ni lagun handia, lagun handia. Biltzar nagusia dugu, kontuan hartuko dugu, gelditu hemen. <laughs> Auskalo ze erabakiko duten. Barkatu. Ia iritsi gaituk, Azrael! Ia iritsi gaituk! Gargamel! Pottoki aitari esan behar diogu. Bai, sutan jarriko da. Pottokia erabaki dugu azkenean. Zu laguna zarela erabaki dugu. Ongi etorri Mottokion planetara. Oh, mila esker, Mottoki aitona. Prestatu festa Pottokia omentzeko. Hau guztiz pottokigarria da, Mottoki aitona. Primeran ari naiz pasatzen. Laster lotara. Indartsu egon behar duzu bihar zeure planetara itzultzeko. Nik ez dut lur planetara itzultzeko asmorik. Hemen gelditu nahi dut betiko. Betiko joan egin behar duzu. Mottoki aitona, Mottoki aitona! Non? Zaindariak eraman pottokia txabolara eta ez ezazue begi bistatik galdu. Gargamel hemen da, ameslarik ez du ikusi behar, bestela lurrean dagoela jakingo du. Baina beste kezka bat dugu, ameslariari planeta gustatu zaio eta hemen gelditu nahi du betiko. Zeozer pentsatu behar dut. Inguruan zeudek, Azrael, usaintzen ditiat, sentitzen ditiat. Ikustagun, zer da hori? Horiek ez dituk pottokiak. Ni ez dakit nola aurkitu gaituen Gargamelek, baina hurrengorako ikasiko du sudurra beste nonbait sartzen. Ja! Nire kristalezko bola! Txikitu egin duk, ez ditiat pottokiak sekula aurkituko! Infernuko sugarrak, atzekaldea kiskalia diat, blai eginda nagok eta kristalezko bola txikitu zaidak. Falta al da ezer? Kaka zarra! Pottokien ekintza dela susmatzen hasita nagok. Azrael ken hadi gainetik! Katu zorritxu halakoa! Goazen hemendik! Ja! Tira, mottoki bihurtzeko proba batzuk gainditu behar dituzu. Ederki, ze pottokitu behar dut? Guk zuri birak eman ondoren, jomuga hartan sartu beharko duzu lantza. Ze jomuga? Nik ez dut ezertxo ere ikusten. Mottokion ohitura da. Oh! Lortu dut, lortu dut! Presta ezazue haga koipetsua. Eta bigarren proba gisa, pottokia goraino igo beharko duzu. Askoz gorago igota nago ni. Milioika urte beharko ditu hagaren puntaraino igotzeko. Bai, arrazoi duzu, milioika urte. Gorroto ditut hagak. Iritsi naiz! Hemen nago! Haga honek ez du koiperik. Ez duela koiperik, baina motz. Baina, tripontzik egingo zuela uste nuen nik, bai jauna. Nik ez al zuen marmartik egin behar. Nagik egin behar zuen. Aintzira zeharkatu behar duzu igeri eginez. Ederki igerilari bikaina naiz. Harri horrekin. Harri horrekin? Ezingo dut aintzira zeharkatu. Lastima. Oh, oh. Aizu, nik ezagutzen zaitut, ez al zaitut beste inon ikusi. Nor, ni, jaun maitea, ez dut uste. Motxokia izan nahi baduzu, harriarekin egin beharko duzu. Oh, probarik errazena izango da hau. Txantxetan ari al da. Eh? Begira jozue! Ez da lurperatzen. Ez naiz harritzen. Pomiz harria da. Azken proba falta zaizu pottokia. Prest nago. Motxokion bizimodu gogorra ezagutu behar duzu. Otorduak prestatu, ontziak garbitu, erratza pasa eta hautsak kendu. Eta belaunikatu egin behar duzu motxoki guztien aurrean. Eta oinetan musu eman. Baina... Belarra bakarrik jango duzu. Eta ezin duzu ez txistu jo, ez abestu. Pozik bazaude ere. Eta ez duzu festa egun bakar bat ere izango zeure bizitza osoan. Gauza horiek guztiak egin beharko dituzu motxoki bihurtzeko. Tira, egia esan, hobe izango dut lurrera itzultzea. Ze gertatzen da? Logura izugarria dut. Ezin dut lo. Lo dago. Edabeak egin du bere lana berriz ere. Hobe dugu potxokitzea. Ah, pozten naiz. Ez dago pottokia izatea bezalako gauzarik. Gorroto dut hau. Oso urruti al dago pottoki aita? Oh, pottoki zaitezte! Non nago? Gora izarretako pottokia! Gora izarretako pottokia! Gora! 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 Etxean naiz! Etxean naiz! Pottokigarria izan da, pottoki aita. Mottokien planeta harrigarrian izan naiz. Motxokiak hau bai dela hau. Gelditzeko eskatu didate, baina ni herrixka minez nengoen eta itzuli egin naiz. Ez duzu berriro alde egiteko asmorik, ez? Hara, beste planeta batera joatea tentagarria da, baina ez nintzateke hemen bezain zoriontsu izango. Ez dago etxea bezalakorik. Ja! Pottoki aitaren lana duk hau! Gogotik ordainduko dik! Gogotik gainera! Ja! Begira, pottoki masustak. Gontxo, gontxo, gontxo.